gaurkoan Busturiko plaza honetara bertoratu zareten guztiei. Euskal Herriko gatazka politikoaren testuinguruan, milaka giza eskubideren urraketak gertatu dira, ehundaka heriotza. Horiei guztiei egia, aitortza, justizia eta erreparazioa zor diegu. Diskriminaziorik gabe, salbuespenik gabe. Errazegia eta sarritan esaten den esaldia da hau, baina oso zaila estatuaren indarkeria pairatu dutenen kasuan errealitatea bilakatzea. Oraindik, kasu gehienetan, egiarako duten eskubidea ukatzen bai zaie. Egia, oinarrizko elementua da. Besteak beste, gertatutakoaren memorian hitz egitean, elkarbizitzaren eraikuntzan edo giza eskubideen urraketak jasan dituzten pertsonen eremuan. Hemen gaudenok, memoria dugunetik, ezagutu dugu bertsio ofizialen pisua, dimentsioa, eragina. Instantzia ofizialitatik gatazkaren esparruan gertatutako heriotza ugarien inguruan eraikitako bertsioak. Bertsio horiek funtsezkoak izan dira giza eskubideen aurkako ekintzak justifikatzeko, boteretik erabilitako indarkeria legitimatzeko eta zigorgabetasunaz estaltzeko. Guzti honetaz, tamalez, zerbait badakigu Busturin. Izan ere, Juan Luis Lekuona eta Manu Orionabarrenetxea hil zituztenetik 38 eta 33 urte betetzen dira. Eta oraindik, hainbatetan, bere heriotzen inguruan emandako bertsioa iraingarriak dirau. Euskal Herrian, bertsio ofizialen kutxa iluna irekitzea ezinbestekoa dela aldarrikatu nahi dugu. Egia jakiteko garaia da. Eta orain mesedez, igo dabila holtzara Nagore, Katu eta Manuren gogoan herri plataformaren izenean. Txalo gero bat mesedez. Eguerdion, da eskerrik asko gaur hona hurbildu zareten guztioi. Orain dela 3 egun, ekainaren 15ean, 38 urte bete ziren Irosaga Juan Luis Lekuona, Guardia Zibilak Hernanin hil zuela, Agustin Arregi Txuriagaz batera. Egun horretan bertan arratsaldean Galek ibilitako motobomba lehertu zen Miarritzen. Roman Orbe eta Tomas Perezen aurka. Azken hau, egun batzu geroago hil zen zaurien ondorioz. Romanek bizitza guztian zehar sufritu behar izan dau honen eragine. 5 urte beranduago, Manuel Orionabarrenetxea eta Juan Igarbide ere Guardia Zibilaren operazio baten ondorioz hil ziren. Haien zain egon ostean, Irungo peajean, balaz josi ostean. Gure oroimenean dago haien bizitzaren amaiera zelan gertatu zen. Eta ez zela inoiz ere argia izan. Hau da, estatuko segurtasun indarren operazio baten erailak izan zirela. Eta horren inguruko informazio zantxo argiak erakusten dabezela epaiketari gabeko edo demaseko indar armatuaren erabilpenaren ondorioz ekintzak izan zirela. Hau horrela izan dela justifikatzen dabezen informazioa ez da falta. Garaiko prentsaurreko artikulu ez gain, proba eta testigantza ugari dago non bertsio ofiziala guztiz ezeztatzen dan. Honelako datuek ezin egona sortzarazten dezkue eta pentsaerazi. Kasu hauen inguruko argipen prozesu bat abiatzea gaur ere egun oraindik beharrezkoa dela. Orain da unea oraindik biziri dauden lekuko hoien, barkatu, urduri nago, kontakizuna aintzat hartzeko. Memoria bizia gara. Zentzu honetan, azken urteetan testigantzak hartzen aritu gara. Eta horren emaitza gaur hemen dozue. 2 ordu baino gehiagoko bideo elkarrizketa sorta batean, non gertatutakoaren egia agerian geratzen da. Gure ustez, prozesu honek lortu beharko lukeena gertatutakoaren inguruko informazioa batu eta publikoa egin. Egia azalerazi eta sekretu ofizialen legeak estaltzen duen zitalkeria altxatu beharko luke. Honela, zera lortu nahi dugu. Memoria berreskuratzea, egia, erreparazioa, hildako zenbide eta lagunentzat eta berriro lakorik gerta ez dadin bermatzea. Honen aldarrikapena egiteko hainbat dinamika jarri dugu martxan Katu eta Manu gogoan ekimenaren bidez. Besteak beste erakusketa bat, hurrengo 10 egunetan Altamira kulturetxean egongo dena.
Garaiko meroteka, kartelak argazkiak ikusi ahalko dira, baita sinadura bilketa. Justizia egiaztatzeko, instituzioen implikazioa askatzeko. Busturin, azken hamarkada hauetan, indarkeriaz bizitza galdu duten herritarren memoria ezin da galbidean utzi. Guk gure aldetik ez dugu etxiko memoria gordetzen, egia, justizia eta erreparazioa lortu arte. Eskerrik asko danori. Mila 1984ko ekainaren 15ean, Intxaurrondoko kuarteleko Guardia Zibilak Hernanin hil zituen Agustin Arregi eta Juan Jose Lekuona. Bertsio ofizialaren arabera, Guardia Zibila etxe bizitzara sartzean, etxeko gela baten izkutatuta zeudenak tiroka hasi ziren. Erasoari aurre egin ondoren, Guardia Zibila buru belarri aritu zen, hilik suertatutako erasotzaileak menderatu arte. Hernani eta Busturiko udaltaldeek, sindikatu ezberdinek eta alderdi ezberdinetako arduradun politikoek, gobernu zibilak emandako bertsio zalantzan jarri zuten. Eta azalpenak zein gertatutako argitzeko ikerketa sakon bat eskatu zituzten. Gertaera haren lekuko askoren bertsio ordea oso bestelakoa da. Leherketa bat entzun zan, etxeko atarian edo, eta batean garrazia eta kolpeak etxeko atean. Guardia Zibil talde bat berehala sartu zen barrura, oihu artean, etxeko bikotea berehala atxilotu, gizonari buruan pistola jarriz. Eta senar emazte horien adin gutxiko 3 seme-alabatik nagusienari ere, pistola buruan jarri zioten mehatxupean etxearen krokiza eta ustezko eskutalekua marrastera behartzeko. Juan Luis eta Agustinen lagun bat atxilotu zuten jarraian. Gela batean izkutaturik zegoen. Guardia Zibilen artean atxilotuaren izena ematen hasi ziren. Baita talkien bidez ere. Trofeo bat zirudien. Oso argi geratu zen dana. Juan Luis eta Agustin ondoko gelan zeunden. Guardia Zibilak inguratuta, tirokatuta, kanpotik eta barrutik. Ze tiroak ere sartzen dira kaletik. Aurrez aurreko eraikinean dagozen frankotiratzailek egindakoak. Bapatean, isiltasuna. Tiro bat, eta beste tiro bat ostean. Frankotiratzaile batek, blindadoen aurkako Mekar markako granada bat jaurki zuen Lekuona eta Arregi zeuden gelaren barrualdera. Izugarrizko leherketa sortuz. Suteak dena suntzitzen du. Hilketen froga guztiak deuseztatzen. Egun horretan bertan, mugaren beste aldean, Miarritzen hain zuzen ere. Busturiko beste bizilagun batek, estatu terrorismoaren beste aurpegiaren indarkeria jasan zuen. Galek, motobomba bat lerrarazi zuen Roman Orbe eta Tomas Perez pasatzean. Larriki zaurituak suertatu ziren, eta oso egoera kritikoan ospitalera eraman zituzten. Romanek, zorionez, pairatutako zauri larria gainditzea lortu zuen. Baina tamalez, Tomas, aste batzuk eroago, zaurien larritasuna ezin gaindituz, zendu egin zen. Zorionez, momentu honetan, eta hemen gugaz, Roman daukagu. Eta horren mesedez igodadin, zera, Arantzazu, zera poema irakurketa musikatu bat eskainiko esku. Txalo bero bat Arantzazurentzako mesedez. Gaur zuzara nagusi, esan duzu, esan dago. Ez dago ez da baidarik, ez da. Gure jendea gaur ahopeka berba egin ez dabil. Eta lurrera begira, bai. Egoera hau asmatu zenuena, eta asmatzea asmatu zenuena. Iuntasun guztia. Pekatu asmatu zenuen hori. Ahaztu zitzaizun asmatzea, egia, edo erreparazioa. Zu izan arren, bihar beste egun bat izango da. Galdetzen dizut, non eskutatuko zaren euforia handitik. Nola debekatuko duzun oiharra, bere kantuan tematzen denean.
ur berria sortzea errekan, eta jenteak elkar maitatzea, etengabe. Unea iristen denean, hau, neure sufrimendu hau, interesekin kobratuko dizut, zinda dizut. Maitasun erreprimitu hori guztia, garrasi isildu hori, ilunpeko kantu hori, tristura asmatu zenuen hori, orain, izan arrangura desasmatzeko. Ordainduko duzu eta birritan, nire minean isuri dudan malko bakoitza. Zu izan arren, bihar beste egun bat izango da. Edo zer emango nuke ikustearren lorategiaren loraldia. Nahi ez zenuen hori. Mingotsa egingo zaizu egun sentia, baimenik eskatu gabe jaiotzen ikustea. Eta pozez beteko naiz, egun hori helduko da eta, uste baino lehenago. Zu izan arren, bihar beste egun bat izango da. Ikusi beharko duzu, goiza berriro sortzen eta poesiaz lehertzen. Nola ulertuko duzu zerua argitzen ikustea bapatean impunitate osoz? Nola itoko duzu gure abez batzak kantuan zure aurrean? Zu izan arren, bihar beste egun bat izango da. Uste lateratuko zaizu asmo duzuna. Abesti bat da, poesia baina abestia da eta euskaratu egin dugu gaurko. Psiko Uarke Dolandaren kanta bat da, Brasilgo diktaduraren kontrakoa, eta hor nahi dauku diktaduraren kontra eta represioaren kontra eta zentsuraren kontra idatzi ban, baina samba bata, eta apurtxu bat moldatu egin dugu. Bentsa dugu esan gura berdina dela, esan gure dugu, esan gure dotzo, herri gogoa ezin dauela gelditu eta maitasuna eta bestelakoak. 1989ko irailaren 19 berriz ere, Intzerrondoko kuarteleko Guardia Zibilak, Manu Uriunabarren etxea eta Juan Mario Jarbide tiroz hil zituen autobideko ordainlekuan. Ohiko denez, iturri ofizialak Guardia Zibilaren berzioa, hau da, heriotza horien egileen berzioa, baieztatu baino zuen egin. Horrela gertatutakoaren inguruko berzio ofizialak ekintza horren emaitza legitimatzen zuen. Esanez, Guardia Zibilak kamioia geldiaraztean, barrualdetik granada bat jaurki zietela, eta agenteek erasoarien erantzun eta kamioiaren kargaren artean izkutatzen ziren erasotzaileak menperatzea besterik ez zutela egin, sortutako tiroketaren ondorioz, haietako 2 hilik suertatu zirela. Ekintza horretatik bizirik atera ziren lekukoen berzioa, ordea, oso bestelakoa da. Irailaren 17an arratsaldeko 7ak inguru, Guardia Zibilaren dispositibo handi bat egatzen hasi zen ordainlekuan, beringuruetan eta Irungo herrian bertan. Balen aurkako txalekoak eta arma luzeak zeramatzaten hainbat agentek posizioak hartzen ikusi ziren. Gaueko 10 aldera, aurretik zaintzapean zeukaten kamioia iritsi zen. Kamiolaria ordainsariaren lehiatian ordaintzen ari zenean, eztabaida eta oihuak entzun ziren. Guardia Zibil, al suelo! Horrela, bidezariko langileak lurrera bota ziren, eta kamioiaren gainean Guardia Zibil batzuk igo ziren. Kargaren kontra tirokatzen hasteko. Tiroketa luze bat. Etena eta tiroketa luze bat. Orduan entzun zan. Si queda alguien vivo, que salga con las manos en alto. Berehala, ambulantzia bat iritsi zen. Eta ez zioten hurbiltzen utzi. Beste ambulantzi 2 ere atxiki zituzten. Kazetariak iristen ari ziren, eta debekatu egin zieten edozein kabinetara joatea telefonoz hitz egiteko, ikusten ari zirenaren berri ez emoteko. Guardia Zibilak
bideoan grabatu zuen operazio osoa. Non dago material hori? Sekretu ofizialen legearen babesean? Juan eta Manoloren, Juan Luis eta Agustinen heriotzen ingurukoak ezagutzeko eskubidea dugu. Baita Tomasen heriotzaren eta Romanen pairatutako kalbarioaren inguruko egia osoa ere. Mesedez, igo daitezela holtzara, honintzen baita eta txiplas. Txalo bero bat. Zenbat berbeta alperrikako, ta zenbat berba doako, batzuentzako dana da libre, beti holan izan dalako. Errelatoa ez da ipuin bat, naiz horretan egon asko. Errelatoak ertz asko ditu, ta justizia zorjako. Zapaltzaileen errelatoa, gurea ezin da izan. Alde bietan dira biktimak, gatazka baten balantzan. Eta ezala sortu behar izan, utzutzean ezin da esan. Etarik esan egongo Franco, ta frankismoa egon ez pasan. Gerra zikina eta tortura, eskapauta hainbat tiro. Isilik egon gaitezan barriz, zapaldu behin da barriro. Egindakoa onartzen dugu, bagendun mila motibo, baina nork dino egin deuskuena, ez deuskuela egingo. Geroak argi jakin behar dau, herri ontan ze pasezan. Gudari zarrak ta etakoek, bai armak hartu ebezan. Baina hori ere kontau behar da, berdina ezala izan. Batzuk zapaltzaileen defentzan, bestiek zapalduen defentzan. Eta orain, Egiari Zor Fundazioaren izenean jarduteko, Estatu terroristak ereldako Pablo Garaialderen alaba, Pilar Garaialdea, mesedez, igo zaitez holtzara. Txalo ero bat, Pilarrentzako. Egunon. Euskal Herriko gatazkaren testuinguruan pertsona asko hil dira hamarkada luzeetako indarkeria eta konfrontazio armatuaren ondorioz. Gure geografian hainbat indarkeria egon dira, eta giza eskubideen urraketa eragin dute, mina eta sufrimentu handia. Indarkeriaren biktima batzuk aitortuak izan dira, eta legeak ematen dizkieten eskubideak erabili ahal izan dituzte. Estatuak eragindako bortxaren biktima gehienontzat ordea, abia puntua oso bestelakoa da.
Urte askotako ukapenaren ondoren, egin zigutenaren egia ezartzeko borrokan jarraitzen dugu. Heriotza eta giza eskubideen urraketa bakoitza, salbuespenik gabe, ofizialki erroldatu, aitortu eta erreparatu dadin. Zehazki, poliziaren indarkeriaren, salbuespeneko espetxe politikaren, eskuin muturraren, gerra zikinaren, torturaren, fuerzas de orden público edo fuerzas de seguridad del Estadorekin izandako liskarren ondorioz hil zirenen buruz hitz egiten dugu. Izan ere, kasu gehiegietan, bertsio ofizialak eraikitzeak poliziaren ekintza justifikatuz, heriotzak naturaltzat joz eta hildakoa bere heriotzaren erantzule eginez, benetako krimenak ezkutatzeko balio izan du. Heriotza horietako askoren inguruan gertatutakoaren egia, itzalez eta argitu gabeko galderez inguratuta dago oraindik. Gaurkoan busturiara ekarri gaituena bezala. Duela 38 eta 13 urte, Guardia Zibilak Juan Luis Lekuona eta Manu Orionabarren etxea busturiarrak hil zituen Hernanin eta Irunen urrenez urren. Haiekin batera, Agustin Arregi eta Juan Mario Oiarbide ere hil zituzten. Bi kasuetan, iturri ofizialek lehengo momentutik Intxaurrondoko Guardia Zibilaren operazioekin ondorioak justifikatu zituzten. Argudiatuz, hilik suertatu zirenek, tiroz jaso omen zutela Guardia Zibila. Bi kasuetan, ordea, gertatukoaren inguruko lekukoen testigantzek kolokan jartzen dute bertsio ofiziala. Izan ere, pertsona hauen hilketa justifikatzeko erabilitako argudioa ezeztatu zuten lekukoek. Hortaz, Guardia Zibilaren operazio hau, honen benetako helburua zalantzan jarri beharra dago. Atxilotu edo hil egin nahi zituzten. Bi kasu hauek argitu lezakeen dokumentazioak konstituzioaren aurreko lege batek bilindatuta jarraitzen du gaur egun. Sekretu ofizialei buruzko legearen indargabetzea dagoeneko errealitate ez izatea, indarrean dagoen demokraziaren kalitate eskasaren eta kasu hauek zein beste asko argitzeko borondate ezaren beste froga bat da. Frankismo garaian, transizioan eta ustezko demokrazia honetan gertatutakoak. Lege honek dio, manmendu gabeko pertsonek estatuaren segurtatasuna eta defentsa kaltetu edo arriskoa jar dezaken gaiak, egintzak, dokumentuak, informazioak, datuak eta objektuak babestu egiten dituela. Zer eskutatzen dute zuzenbide estatuaren zimenduetan? Ez alda izango arriskoan dagoena estatuaren izaera beraren sinesgarritasuna? Izan ere, transizioari, gerra zikinari, 23F planari, zen planari, navajas txostenari, edota gali buruzko egia argitara aterako litzateke. Argi dagoena da, 1978ko lege hau, oraindik ere egia jakiteko eskubidea murrizten digun legezko mekanismo bat dela. Estatuaren indarkeria jasan genuen pertsonen aitortza bidean, lege honek oztopo bat izaten jarraitzen du. Era berean, lege honek dagoeneko babesten dituenen inpunitatea iraunkortzeko eta giza eskubideen aurkako balizko komisio edo portaera berrien aurrean impunitate berbera ahalbidetzeko balio dio. Impunitate horrek, krimen horiek gertatzea ahalbidetzeaz gain, hainbat hamarkadetan behetikotzea ahalbidetu du. Gutako askorengan, injustizia espainiarra bizitako giza tragediaren erantzule ere badela uste sendoa sortuz. Izan ere, indarkeriaren, egiaren eta justiziaren monopolioa estatuan bertan dago. Ez da harritzekoa beraz, Espainiako estatuak gataztaren testuinguruan aplikatzen duen justizia eredua erabateko desorekakoa izatea. Non, indarkeriazko eragile batzuengan legearen pisu guztia erortzen den, eta beste eragile bortitz batzuengan zehazki gure sufrimentoaren erantzulentzat impunitatea besterik ez dagoen. Indarkeriak horrela kategorizatzeak ahalbidetzen gainera, bortxa pairatu duten pertsonak jasandako biolentziaren jatorriaren arabera sailkatzea. Batzuek egia eta justizia gauzatzeko eskubidea izatea. Eta beste batzuek berriz, soilik eta kasurik onenean, pairatu genuena aitortzeko administrazio prozesu baterako eskubidea.
Erakundeek naturaltasun osoz onartzen dute ez egotea inolako ondoriorik gure senideen hilketen erantzulentzat. Izanik gainera, gure oinarrizko eskubideen ustezko bermatzaileak. Nahikoa da. Ezin dugu onartu zigorgabetasuna normalizatzen jarraitzea. Estatu krimenak makilatzen eta justifikatzen dituzten terminoak erabiltzeari utzi bertzaio. Izan ere, horrela lortzen den gauza bakarra da ondorioak gutxitzea, erantzukizunak lausotzea eta kolpatu gintuen indarkeria legitimoa zelaren idea zabaltzea. Ez dezagun ahaztu, giza eskubideen urraketa larriak dira. Aipatu behar ditugu Euskal Herriko Unibertsitateko eta Arantzadi Zientzia Elkarteko teknikariek Xabi Etxebarrietaren autopsiari buruzko azterketaren emaitzak. Emaitza horiek exekuzio extrajudizial bat aurreikusten dute, bertsio ofizialarekin kontrajarriz. Gauza bera gertatu da, 2016/12 legearen balorazio batzordeak Zabaltza kausari buruz emandako ebazpenarekin. Bertsio ofiziala sinesgaitza dela ondorioztatu eginda. Beste kasu batzuetan bezala. Argi dago beraz, sekretu ofizialen legea indargabetu beharra dago. Bertsio ofizialen kutxa iluna ireki eta gizarte osoari egiarako duen eskubidea ahalbidetu behar zaio. Onbideratze demokratikoaren kontua da. Giza eskubidekiko konpromisoa eta pedagogia etikoa eskatzen dituena. Ulertzeko, demokrazian egia ere agindu etiko gisa eratu behar dela. Hamarkada asko igaro dira. Dagoeneko, Juan Luis eta Agustin, Manuel eta Juanen heriotzan inguruko egia osoa jakiteko garaia da. Eskerrik asko. Gaurkoz, agurra baino zaigu falta. Baina ez eskerrak emon barik, egiaren bilaketa honetan lagundu eta laguntzen ari zareten guztioi. Hau hasiera baino ez da. Hemetik aurrera, bidea egiten jarraituko dugu Juan Luisek, Manolok eta Ramonek jasandako indarkeriaren egia argitara aterarte. Hor dituzue hartutako testingantzak. Hor duzue hurrengo 10 egunetan Altamirako kulturetzean egongo den erakusketa. Baita Katu eta Manu gogoan ekimenaren dinamika babesteko sinadura bilketa be. Hurrengo hilabete eta urteetan ekimen gehiago jarriko dugu martxan. Gure berri izango duzue. Egia, aitortza eta reparazioa lortu arte ez dugu amor emongo.
egia osoa jakiteko garaia da. Eskerrik asko guztioi. Ekitaldia bukatutzat emango dugu, baina jakin daizuen ointze pintzeo moduko bat prestatu dugula guztiontzat, orduan konbidatzen zaituztegu ona gurekin partekatzen, zumeki planteatu duguna oingo momenturako. Venga, gero arte.